Bueltan gara, kafea hartu eta gero, nork bere etxean, ohitura hau behintzat ez hartzen saiatuko gara, elkarrekin hartzearena beti askozaz ere gozagarriagoa delako. Eta zein kasutan, hemen gara bueltan, udal top berezi honen, bigarren atalari hasiera emateko. Nirekin ikusten duzue, oraingoan bai, elkarrekin gaude, mainguru deitzen diogu, maien ingurukoa delako hau, ikusten duzue, tartea behar bezala gordetzen ari gara, dena txukun-txukun, eta oso gustora, gainera. Mainguru honen inguruan elkartu zaizkigunak, adituak eta lagunak ere badirelako negurria hondian eta horrek ere dena goxoago egiten du. Lanaren munduari nondik eta nola heldu euskararen bizi berritzean ekarpena egin dezan. 3 lagun elkartu ditugu hemen, makina bat zarete bestaldean, eta maingurua benetan aberatsa izango da zuek ere parte hartzen baldin baduzue. Goizean zehar ere esan dizuegu, gogoratu, WhatsAppa erabili dezakezuela, audioz edo testuz zuen ekarpenak egiteko, Twitterren ere bagaude, traola udaltop 12 zuzenean, edo posta elektronikoaren bitartez, udaltop@gmail.com. Eta nirekin ditudan lagunak aurkeztuko dizkitzuet, aurkezpen askoren beharrik ez badute ere, Leire Okarantza, egunon. Egunon. Eskerrik asko Leire hemen izateagatik, gestio sozialeko arduraduna zara, Fagor taldean, hau da Kopretzi, Fagor Arrasate, Fagor Automotion, Fagor Ederland, Fagor Elektronika, Fagor Industrial, eta Mondragon Assembly. Eta okerrezpanago Galbaian ere bai, danak sartu ditut. Zuzenbidean lizentziaduna, kooperatiben munduan ibilbide profesionalia osoa egina, Mondragon taldean eta emunen batzuk aipatzearren. Nola dira gauzak? Ari gara? Pixkanaka, martxan? Poliki. Poliki. Oso ondo. Nere ondoan Bingen Zupiria, keixo Bingen. Egunon. Filosofia eta letratan lizentziaduna, garaizoro hauetan oso erabilgarria, ez da? Zakitza. Ikasitakoa, behin. Komunikazioaren esparruan ibilbide luzea egina du, karreraren zatirik handiena behar bada horretan, ezagunena bai behintzat, erredaktore hasi, telebistan, erredaktore burua, eta gero Euskal Telebistako zuzendaria ere izan zen urte dezentez, baita deia egunkarikoa ere, eta komunikazio zerregin horietatik ere, bestelako arloak jorratu dituena, Eusko Jaurlaritzako prentsa bulegoan zuzendaria izan zen, Jose Antonio Arrantza lehendakariaren garaian, eta gaur egun, esan gabe doa, kultura eta hizkuntza politikako sailburua. Garai zoroak, baina benetan zoroak. Bai, eta jakin minez, jakin ezaz, eta jakin nahiez betetakoak. Asko dago, aztertzeko, haunitz gaien inguruan. Kike Amonarriz, plazerra da zu hemen izatea, egunon, eguerdi honi aia, esan behar dugu. Euskaltzalen topagunearen eta Galtzondi Euskal Elkarteko lehendakaria, Topalabe taldeko kidea. Hori momentu honetako argazkia da, baina argazki dinamikoa egiten hasi ezkero, irudi sekuentzia bilatuko bagenu, bere jarduna eta ekarria jaso nahi izan ezkero, oso atzera egin beharko genuke, eta oso bide emankor eta aberatsa. Tolosako gau eskoletan hasitakoa, ETB-ko karrera ere luzea eta ederra, ofizioz eta afizioz umorea beti landu izan duena, beraz, garai honetarako gure gizona zara. Bueno, ez dakit horrela den, baina gaur niretzat plazerra handia da, 2 hilabete eta gero, telebilera bat ez den, bilera erreal batean parte hartzea. Hori ja, gustu handiz, etorri netor. Lanaren munduari ekin behar diogu, hori da, aurtengo udaltopen fokoa eta mainguru honetan, hasteko eta behin orain arte jasotakoak, orain arte entzun ditugunak ekarriko ditugu, aurrera egin ala beste gai batzuk ere azalduko dira, baina Jon Sarasuak aipatu digun uinaldi honen zipristinak ekarri nahiko neskitzueke, hasteko eta behin. Berak egindako diagnostiko honen ertzak, nola baita esatearren. Eta lehendabizikoa, berak aipatu digu, eten handi bat dagoela, herri modura egiten ari garen inbertsioaren aprobetxamendua neurri batean bere muturrera eramaten ez duena. Hezkuntza
arloan egindako inbertsioaren parte handi bat galtzen dela, lanaren mundura txertatzen espaldin bada, indar beraz edo inbertsio gaitasun eta borondate beraz. Nola ikusten duzu, bat zatozte horrekin, Leire? Bai, zalantza barik, ez da. Guk ja Fagor taldeen ibilbide luzi daukagu arlo honetan lanien, baina bat gatoz ez, batez be azpimarratzerakoen eta Jonek aipatu dauen ideia ezberdinak apur bat bero hiltzearren, euskarak behar dauela lan munduen funtzio propio komunikatibo batzuk, ez da. Bere bizikue dauela euskararen garapenerako eta iraunkortasunerako. Nik horrekin apur bat bero bilduko nauke ideia, bai Fagorren iten gabitzen ibilbideekin eta bai Jonek injauen testuinguru horren azpimarra moduan. Aipatu du lanaren mundua masiboki erdalduna dela, Bingen. Ze iritzi duzu horretaz? Berak ere esana du oso heterogeneoa dela, baina azpimarra horretan jartzekotan nola ikusten? Nik esango nuke gizartea bera dela masiboki erdalduna, ez? Izan da evoluzio bat eta aldaketa bat badago, eta aldaketa hori nabariagoa da eta nabarmenagoa da denboraren perspektiba hartu ezkero. Baina hala ere, oraindik ere, euskararen mundura hurbildu ez diren pertsonak ezagutzen ez dutelako edo ulertzen ez dutelako lurralde guztietan gehiago dira euskararen mundura etorri direnak, baina. Eta hau ez da horrela gazteenen artean, hoiek hezkuntza sistemak euskaldundu dituelako, baina masiboki erdalduna da begiratzen badiogu hizkuntzaren transmisioari begiratzen badiogu 2016ko inkesta soziolinguistikoaren arabera, arabarretatik, 10 arabarretatik 9 familia erdaldunetan jaiotakoak ziren. Bizkaiaren kasuan portzentaje hori 80%koa da, eta Gipuzkoaren kasuan ia 60%koa. Eta begiratzen badugu, gure gizartean erantzukizunik handiena duten pertsonen adintarteak begiratzen baditugu, eta horiek izan daitezke 45-tik 60 bitartean dutenak, gutxi gora bera populazioaren 4,4 ordezkatzen dute. Eta horien artean ere euskara gaitasuna duten pertsonen porzentaia eta kopurua txikia da. Orduan, nik uste tona dela, abia puntu bezala, nondik abiatzen geren edo momentu honetan non gauden aintzat hartzea. Eta gainera, euskaldun hauen kokapena ere ez da homogeneoa, lurralde batzuetan euskara hitz egiteko gaitasuna duten pertsonen dentsitatea handiagoa da, eta beste batzuetan txikiagoa. Orduan, uste dut horrek erronka bat planteatzen digula arlo guztietarako eta baita ere lanaren eta ekonomiaren arlorako. Argazkiak oso laburretik hartzen ditugunean, gauza batzuk ikusten ditugunean, eta zabaltzen hasten garenean, ingurua bera ere agertzen zaigu, eta agian horrek ere argi pixka bat ematen digu, ez da? Edozein kasutan, Kike, inbertsioaren galera posible aipatzen zuen Jonek. Maila batean herri modura egin duen inbertsioak bere onena ematen ote duen, galdetzen zion bere buruari, edo etzula ematen esaten zuen. Nik uste hor badago oinarrizko galdera bat, eta zertarako ari gara euskalduntzen belaunaldi batean, gero ez palin badute izango gutxienez euskaraz ere lan egiteko aukerarik. Nik uste hor dagoela oinarrizko galdera bat. Eta badagoela aurrenkera logiko bat ere. Gure hizkuntza normalizazio prozesuan, hezkuntzan jarri izan ditugu indarrik handienak, eta logikoa zen, aurrena euskaldunak behar dituzu, gero pertsona horiek euskaraz lan egingo bali maute, aurretik jakin egin behar dute. Orduan, urrenkera honetan, normala da, nolabait, hasiera batean hezkuntzak hartzen indarrik handienak, eta gero ikusten da, lan mundurako jauzi hori eman beharra. Jauzi hori emateko, Bingenek esate zuen aritik, nik uste importantea dela ere, belaunaldien arteko arrakala hori oso aintzat hartzea. Eta orduan hemen, nik bi frente ditugula, eta oso importanteak direna, bat, ardura daukagun belaunaldien artean erdaldunenetako den gure belaunaldi honek, dauka ardura datorren belaunaldi berriari euskaraz egin ahal izateko baldintzak sortzeko. Nik uste hor, belaunaldi bezala. Eta baldintza horiek sortzea, nik uste oso garrantzitsua dela, eta arle horretatik, bai euskaldunei, baina baita erdaldunei ere, daukaten erantzukizun
eta lidergotza linguistikoa ikusarazi behar diegu. Alegia, beraien ardura dela euskeraz jakin, ala ez jakin, datozen belaunaldi berri hoiei euskeraz lana egin dezaten eta egin ahal izan dezaten baldintza sortzea. Niretzat bada datu bat, lanbidek egindako azkenengo 2 inkestetan errepikatu dena eta oso argigarria dena. Eta da, unibertsitatetik, Elkarte Autonomoko Unibertsitateetatik atera diren promozioek ze hizkuntza erabiltzen dituzten lanetan. 2013an karrera bukatutakoei eta 2015an karrera bukatutakoei galdetu diete 3 urte pasa eta gero. Beren lanean, promozio berri horiek euskara erabiltzen duten ala ez. Pentsatu dezakezu eta ikusten nahi dienetek pentsatu dezatela. Zenbatek erantzun ote du bere lanean euskara normaltasun handi xamarrarekin erabiltzen duela. 50% erabiltzen du normaltasun handi xamarrarekin euskara bere lanean. 2015ko inkestan 151 zen, 2018an 150. Alegia, hortxe dabil. Alegia, inkorporatzen ari den belaunaldi gazte honek, administrazioan asko, osasungintzan asko, era honetako lanetan asko, baina horiek ja euskara ere erabiltzen dute beren ohiko lanetan. Horrek esan nahi du, baduzkagula aukerak eta oinarriak Jonek planteatzen duen jauzi hori emateko. Eta bukatzeko, ahaztu gabe hezkuntza. Alegia, hezkuntzan ere erronka berriak sortzen ari zaizkigu. Eta horrela ikusi dugu, DBH bitik ateratzen dien ikasleen euskara maila oraindik ere nahiko mugatua dela, eta orduan ezin dugu ahaztu hezkuntza, eta hori elikatzen joan behar dugu. Migrazio berriak suposatzen duten erronka, edo COVID-aren krisiarekin ikusi dugun bezala, zenbat familia ardaldunetan euskararekiko kontaktua galdu den, eta horrek, oraindik ez dugu neurtu, baina horrek duzi genezake horratzerakada bat izango dela orduan. Bos nau ez, entzu bixetan jarraitu beharko gauke segurazki lanien, ez da? Batetik hezkuntzan eragiten, etorkizuneko profesionalak euskeraz jarduteko gaitasunakin etorri daitezen, bai unibertsitatetik, bai lanbide heziketatik, gure kasuen, arlo desberdinetatik, eta aldi berien lan mundua prest eduki behar dugu jente horrek euskeraz lan egiteko aukera eduki deixen, ez da. Nik galdetuko bagauke seguramente gaztien artien lan mundua irudikatzen daue gazteleraz, behar bada administrazioen ez, baina industrian edo enpresagintzan gaztelerakin lotzen da. Orduan gazte askok autua prestatzerak orduen, akademikoki prestatzerak orduen autua da edo inglesa edo gaztelera, ez da, lehen esten daue, etorkizun baten profesionalki aukera gehiago eukiko dauen ikuspegiak, ez da. Hori aldatu beharra uste daukule, eta lan eremua prest egon behar dugu gazte euskaldun edo euskaraz garatutako gazte horrei aukera bat emateko, ez da. Bai entzun dugulako askotan, eta gure ibilbideen, gure kooperatibetan barne, ez da, promozio berrixek datozen neurrixen eta gaztiek inkorporatzen goietzen neurrixen, automatikoki joango dela lan mundua eraldatzen, ez da. Baina ikusten gabitz hori ez da laola, eta guk prest egon bihule hartzen dugun horrei aro eta lur egokixe emuteko. Lehenengo hizketaldian Leirek niri oso interesgarria irutzi zaidan gauza bat esan. Eta da, hitz egin du funtzio komunikatiboaz. Nik uste dut oso gai klabea dela. Eta gainera posten naiz, enpresa mundutik datorren persona batek esatea. Zergatik, alegia, hizkuntzak izan litzake beste funtzio batzuk, afektiboak edo simbolikoak, baina batez ere hizkuntza komunikazioa da. Eta komunikazio hori gabe ez du aurrera egingo ez euskararen, da ez beste inongo hizkuntzaren normalkuntza prozesuak. Eta euskaldunen burutan euskarak funtzio berriak irabazi behar ditu. Arlo guztietan. Horrek bakarrik bermatuko du, gaitasuna dugun, hitz egiteko gaitasuna dugun euskaldunok erabiltzea, eta egiteko ez dutenek, baina ulertzekoa bai, horiek ere funtzioak hoiengan ere, azkenean norberaren buruan gertatzen den zerbait da, eta pertsonen arteko harremanean funtzioak irabaztea. Orduan, uste dut horrela ere ikusi behar dugula, lanaren eta ekonomiaren arlora euskararen erabilera zabaltzearen helburu hori. Euskarari funtzio komunikatibo berriak ematearen ikuspuntu hori oso uste dut azpimarratu ingo nuke. Batzutan pentsatu izan dugu zerbait berezkotzat edo eman daiteken zerbait genuela esku artean, ezta?
prozesuaren hasieran eragin, hiztun gehiago sortu eta automatikoki hiztun horiek funtzio guztiekin, ingurune guztietan egingo zutela jauzi hori eta nabarmen entzuten dizuedanarengatik faktore askoz gehiago ere hartu behar dira kontuan, belaunaldien arteko jauzi hori ere prestatu beharra dago, prestigioa, iruditeria bera ere, ez da? Funtzioak garatzearekin batera, iruditeria bera ere, lanaren mundua zertan euskaldunik ez izanik ez dagoela, besteak beste ikusteraino. Jonek bota duen beste ideia bat behar bada, kazetari garen ontzat, edo titular modura eman daiteken horietako bat, ez da? Ze metafora oso argia erabili du, Guggenheim berri bat behar dugu. Hau ondo ulertu dedila. Esaten dugunean Guggenheim berri bat behar dugula. Guggenheimaren pareko apustua behar dela esan du Jon Sarasuak. Eta katea aipatu du estrategia eta ekintzak. Ekintzak estrategiaren alaba direla esan duelako. Zuen iritzia nahi nuke entzun honen inguruan. Beno, ni idearekin oso bat egiten du eta gainera hau izan da Topalabea taldean eta Jon tarteko dela asko eztabaidatu eta landu dugun ideia bat. Eta nik uste irudikatu nahi duena eta laizter gainera, hemendik 2 astetara kaleratuko da txostena eta txostenaren izenburua da berrindartu eta jauzi. Eta jauzi da justu izklabea hor, eta adierazi nahi genuena zen, momentu bat iritsiko da, nun, eta iruditzen zaigu iritsi dela, nun ja, apostu kolektibo handi bat egin behar den. Eta apostu kolektibo hori lotzen da, esango genuke aurreko txostenean zoru komunaz hitz egiten genuen arekin, lotzen da hemen hitz egiten den estatu itun moduko batekin, alegia, ez gara ari nolabait esateko gauza periferiko batetaz, gauza txiki batetaz, baizik eta salto batetaz. Gizarte betzela eman genezaken salto batetaz. Eta horrek apostu sendoa izatekotan behar du adostasun soziopolitiko zabal bat, horrek behar ditu baliabideak, behar du indar sozial bat, hortik mugimenduaren ideia hori, behar du indar bat, ilusio kolektibo bat salto hori emateko. Iruditzen zaigu, Euskaraldiak horren lehen aprobak gisa balio izan digula. Ikusteko, hemen apostu kolektibo bateratu, indartsu, ondo komunikatu bat egiten denean, horrek emaitza uste gabeko batzuk sortzen ditugu. Batzen naiz, udaltopen bertan Euskaraldiaren aurkezpena egin zenean, gero egin zen hitzen mapa bat, eta nola azaltzen ziren ilusioa, nola azaltzen zen apustua, nola azaltzen zen erronka. Jonek nik uste Guggenheim aipatzen duenean, edo tamaina, tamainaz, baina ez bakarrik tamaina kuantitatibo, baizik eta baita tamaina kualitatiboa ez ere. Eta nik uste hor egia da orain krisi honek hori ralentizatu egingo dula, aspektu kuantitatiboari dagokionez behintzat, baina uste dut gauza badela krisiaren ondorioz ralentizatzea edo baliabide gutxiago eta hori aurrikus genezake horrela izango diala epe batzuetan behintzat, hori da gauza bat, baina beste gauza da frenatzea edo norabide aldatzea. Eta nik uste hor daukagula guain urrengo urteetan importantea izango dela, ze hori ere aurrikusi ahal genezake, eta da krisiaren ondorioz hizkuntza normalizazio prozesuen kontrako indarrak indartu egingo direla. Eta diskurso horiek ere ahotsa goratu egingo dutela. Beraz, horren aurkako antigorputzak esate zuen Jonek, horiek ere garatu behar ditugula, eta antigorputzik sendoenetako bat izango litzateke proiektu soziopolitikoki adostu eta ondo blindatutako bat. Berehala sartuko gara, oraingo egoeraren ertzak nolabait mahai gainera ekartzera, beti ere zailtasun, baina zuen iritzi ban eskatu nahi dizuet, metafora bada, baina metaforak baditu. Oinarri eta hankak eta behar bada
hortik bere egokitasuna edo, nola ikusten duzu? Bai. Bueno, nik apur bat osatzearen, ez da, guretzako Fagorren ikuspuntutik, ez, apur bate arlo sozioekonomikue, ardatz moduen, itun kolektibo eta herri proiektu baten babespean planteatzie guretako oso garrantzitsua da, momentu honetan, ez? Apur bat, egin dugun ibilbide honen emaitza interesgarri bat, moduen definiruko nauke. Bai hor, igual, erpin edo ardatz berri bat sartzearen esango nauke, euskalgintzatik edo ez, euskararen bizi berritzien diskurtso horretan segurazki arlo sozioekonomikora zuzendutako diskurtso edo narratiba berri bat beharko gaukela segurazki, ez da. Enpresa mundura zuzenduko dana, ez, zehartik oin, eukigeike, ez, gizarte moduen, hezkuntzan egin dugun inbertsioa, eta oin lan mundurako jauzi hori, baina behar dugu zerbait enpresak erakarriko dituena honetara, ez da, arrazoi bat horretarako, beste bat gehiago esan nahi dut ez, besterik ez daukaguleko, ez da, baina uste dut egokitutako diskurtso baten beharra daukagule. Eta hori profesionaltasunetik egin behar dugula, ez? Enpresak ezagututa, negozioak ezagututa, arlo desberdinak da, arlo sozioekonomikoen, industria dala, kontsumo dala, zerbitzuak dala, pur bat danetara egokitutako narratiba berri bat beharko gokela. Eta uste dut, momentu honetan, abagunea emuten mauzku kontestuak, arlo sozioekonomikoan bezabaltze jakula momentu honetan abagune bat, ez da, eta gero igual aurrera komentauko zein dara abagune hori. Bueno, Jonek planteatzen duena metafora bat da, ezta? Eta hori da, adibideak jartzen direnean bezala, askotan adibideari buruz eztabaidan bukatzen dugu, eta orduan zeukan zentzu metaforikoa ondatzen dugu, ezta? Eta, ez nuke nahi, gustatuko litzaidake egin behar duguna eginda, Guggenheimek arlo batzuetan izan duen arrakasta edukitzea, baina ez nuke nahi egitera goazen honek, Guggenheimek bere jatorrian izan zuen zalaparta eta bortizkeria edukitzea. Baina ez dut gehiago sakonduko metaforan. Erosten diot Joni, plazerrez, irudia eta irudiarekin geratuko naiz. Ze gainera, gaur uste dut, martxoaren 14 arte, nola esango nuke, balio positiboak dituen ikurrik bada edo irudi bada. Nik barkatuko didazu, baina oso egoera berezian nator mai inguru honetara. Bilebete daramatzat krisi gabinete batean sartuta, eta gauza askori buruz gogoeta egitea kosta egite zait. Oso ikututa nago, eta oso atrapatuta sentitzen naiz bizi dugun egoera honetan. Eta nik ez dakit, uste dut, oraindik sumatzen ez dugun errealitate batean gaudela. Uste dut bilebete hauetan bizi izan dugunak eta oraindik bizi beharko dugunak ez dugula ikusten uzten zer aterako dan eta zer irten leiken hemendik. Eta nik nire beldurrak baditut. Nik gogoan daukat martxoaren hasieran egin izan bagenu mainguru hau, orduan zegai geneuzkan mai gainean. Zen nun zauden lehentasunak, ez? Hau zen sektore batzuentzako lehentasun bat, eta honen gainetik hitz egiten genduen ekonomiaren da bizitzaren digitalizazioaz, eta oso modu bortitzean hitz egin genduen iraunkortasunaz, sostenibilidadeaz, ingurugiroa zaintzeaz, aldaketa klimatikoaz. Horiek ziren gero berdintasunaren kontua hortzegon, eta gure testu inguruarena ere bai, ez? Europak zer paper zeukan, zer etzeukan, horiek mai gainean geneuzkan martxoaren hasieran. 2 hilabete geroago, 3 kontu bakarrik daude. Bata da osasuna. Bigarrena da edadeko pertsonen zaintza. Eta 3. da ekonomia. Eta datozen 2 hilabeteak pasatuta ze panorama eta ze eszenario aurkituko dugun ni ez naiz kapaz imaginatzeko. Orduan, seguruna datozen hilabeteetan eta giro politikoa ere danadalako oso eztabaida sutsuak izango ditugu, baina uste dut ez daukagula, nik behintzat ez daukat, perspektibarik jakiteko zer dagon eskutatuta eta noragoa zen.
Orduan, dana dela, iruditzen zait, apustuak apustu izan behar dutela, eta gaitasuna izan behar dugula helmugak eta helburuak ez hazteko, eta naiz eta bide batzuetan malgutasunez, eta Jonek bere hitzaldian dioen bezala alde batera jarrita erauntziari edo uholdeari pasatzen utzi, ez haztu, non gauden, nora egin doazen, non daukagun helburua, eta asmatu egin beharreko bidearekin. Prozesuak direlako, epe laburrak egia da ez laino bat, alako pareta bat ere, jartzerainoko aldaketa ekarri digula, ez da? Nik igual gehitzearen gure errealitate propio hori dalako momentu honetan, industria talde kooperatibo egare eta gure egoera momentu honetan beda, ez euskera bakarri lainopean geratu dela, baizik eta ekonomia dauela lainopean, ezta. Baina argituko dago, ezta, eta krisialdi gogorra hauek be jasantu urte asko ez diela gure kasuen behintzat, ezta. Eta argitzen dago gero. Eta apur bat egoera honi dagokionez irakurketa lehentasunak agendetan garbi dago, ez, momentu honetan nundazen eta enpresa arluen baite, ezta. Baina aldi berien, eta hau ez da nik aipatzen dutelako, adituek esaten dago, ez da, etorkizunera begira beste paradigma baten jarri behar aukiko, ez da, zuk aipatu duzu ze gai geneuken pandemiaren aurretik agendan lehentasunetan, ez da, eta gai guzti horreitan zela posizionatze garen etorkizunera begira segurazki garrantzitsu izango da. Orduan, momentu baten, gaur lehentasun batzuk ditugun arren gure agendetan beste batzuk ezingo ditugu ahaztu, eta segurazki hizkuntzai behor bere lekua aitortu beharko zago, ezta. Epiek izango die desberdinak segurazki beste abiadura baten garatu biko ditu proiektu batzuk, baina gai batzuk ezingo ditugu gure agendatik desapareziru, uste. Eta nik uste, aipatzen duzuen bezala, ziurgabetasun egoera batean gaude, eta horrek denok harrapatzen gaitu, eta egia da, aurtengoa ikusten dugula erabatera, baina datorren urtean zer etor dakiguken, inork ez dakigula. Euskalgintzatik ere, eta aurreko krisiaren ondorioak pixate, ondorio horietatik ateratzen ari zenean derrepente hau etorri da. Baina aurrera begira nik uste bi eszenario bezala ikusi ditut egun hauetan ere, ez? Eta aipatu nahi nituzke batetik, iruditzen zait urte hauetan sakondu den eta eraiki den elkarlan giro hori ere ikusi dugula. Eta euskalgintzatik, egia da, erakundeetan euskararen ardura duten, bai arduradunen eta teknikarien aldetik jaso dugula babes bat, bai maila personalian eta bai maila kolektiboan, eta ikusi dugu euskalgintza zaindu dela. Eta hor, ikusi dugu nolabait, elkarlan hori sendua dela, eta hor badagoela oinarri indartsu bat, Jonek bere txostenean aipatzen duen horri ekiteko eta aurrera egiteko. Baina aldi berean ere ikusi dugu, hainbat erakundetan, hainbat gizarte eragiletan, zein errez, esango genuke, utzi diren hizkuntza politikak alde batera, zein errez jordan erdera hutsaz egitera, kasu batzuetan erakurri dugu, badijoak izu erderazkoa eta euskarakoa etorriko da datorren astean, itzultzaile neuronala hor daukagun garai hauetan, ez dela itzulpenak egin behar dela, eta hori esatezu Jontxo, hemen ematen zuen zenbait kasutan erdigunera aldeko urrats batzuk ematen ari ginela, baina zein errez galdu dugun posizioa eta neurri batean periferizatu garen. Eta iruditzen zait, guain leirek esatzen bezala hortan ere, importantea izango dela, jakinik urte oso zailak etorriko zaizkigula, baina norabidea eta kasu batzuetan albora egin beharko dugu, Jonek esaten duen bezala, baina helburua ongi markatuta egitea eta esango nuke gehiago gainera. Eta inoiz baino, garrantzitsuagoa eta ezinbestekoagoa izango dela, oinarri komun horiek elkarrekin lantzea eta konplizidadeak saretzea. Ze beharko ditugu horiek eta beste asko. Eta horrekin batera, lehen leirek aipatutako gauza eta importantea, diskursoen lanketa. Bai, ekonomia munduari begira, baina baita ere gizarte osoari begira. Oinarriak ere aldatu edo aldarazi egin dituelako egoera honek. 3 fase baleude, eta ez dakit badauden, baina 3 fase baleude, momentu honetan iraun, epe ertainera aldatu,
gauz asko aldatu egin beharko ditugulako eta epe luzera dena delakoa normaltzen denean ura garatu. Zer egin beharko genuke momentu honetan, iraun fasean gaudelarik? Momentu honetan, aipatzen zenuen kontuz, aurrera egindakoa ez dadin galdu, atzera egin ez dezagun, zer egin beharko nuke euskalgintzak? Iraun fase honetan, zer egin dezakegu? Nahi ez badugu begien bistatik galdu lan ere munduan egin beharreko apustua. Ze aukera dugu? Bueno, nik uste dut, eta bat nator Kikek esan duenarekin, krisialdia oso berezia izan da, eta agerian utzi ditu indargune batzuk, eta utzi ditu agerian baita ere aholdade batzuk, ezta? Tentazioa daukat aurretik izan ditugun beste krisialdi batzuekin konparatzeko. Gu jok zarragoa gara, zuek baina. Ez du aitortuko. 60 urtetarakoaz, diok. Eta guri behintzat tokatu zaizkigu, uste dut lehenengo tokatu zaizkigula galtzamotxetan ibiltzen ginela petrolioaren krisia eta horren ondoren etorri zena, 75-tik 83a. 83an Bilboko uholdeak eta Gipuzkoako hainbat herritan ere izan zirenak, autogobernua sortu berri. Gero, adibidez, nik gogoan daukat era berean 2008ko krisialdia, oso bortitza izan zelako, eta orain zure arte etorri dena, eta orain COVID-arena, ezta? Eta beste batzuk ere izan dira txikiagoak. Nik uste dut, atzera begiratzeak laguntzen duela perspektiba hartzen. Nik uste dut, Euskararen egoera eta Euskararen normalizazioaren egoera 2008an ez dela, zorionez, 1983an uholdeak izan zirenean ezagutu genduna, eta esango nuke ez dela ere 2008koa. Ateratzen, Kikek esan du, zulotik ateratzen arekin alarrapatu gaitu krisialdi honek, baina adibidez, hemen komunikazioaren munduko gara eta zidazu leirek erabiltzen eredu hori. 83an apenas zegoen euskal edabiderik, eta edabideetan edozein edadetako personarik ere ez geneukan, aditurik ez geneukan gaitasunez eta patxadaz gertatzen ari zenaz hitz egiteko. 2008koan deskubritu genituen personaje batzuk, ez dakit, nik 83an batzuk jaio gabe zeuden edo formatu gabe zeuden. Eta orain, COVID-aren krisialdi honetan, lehendik zetozen zientzialari batzuk entzun ditugu, euskaraz bikain hitz egiten, baina baita berriagoak ere, orain arte Basara Andrea daukat gogoan. Edo nasan ikerketan dabilen Aspe, Barakaldoko gazte bat, 87an jaioa. Bueno, behin ere uki ez duguna daukago. Gauza askok jarraitzen dute erronka izaten. Orduan, nik uste dut honek erakusten dula etengabe jarraitu den bide baten emaitza. Eta uste dut honek behartzen gaituela etengabe bide batzutan jorratzen jarraitzera. Uste dut nahita eskoa dela, Kikek aipatu ditu lehen, sumatu ditugu, susmatzen genituen, eta hori gorri-gorri ikusi ditugun hezkuntzaren munduko arrakala batzuk. Horiek ezin gara deskuidatu, hor dago oinarria. Eta gero ikusi dugu, Euskaldunik ez dagoen tokietan oso zaila dela euskarazko komunikazioa. Eta horiz, horren atzean erabaki politikoak daude, horren atzean generazio kontuak daude. Baina nik uste dut guzti honek erakusten digula irauteko non ezin dugun utz egin, eta etorkizunari begira non estutu behar dugun, eta zer bultzatu behar dugun, horrena etorriko da beste krisiren bat, eta harrek ere hobetu harrapatu baitzan, ez da? Ados, bai, eta ariketa interesgarrixe, beti abiatzegare etorkizunera begire eta daukun utxunetaz eta aprobatu hobetzekoetan, ez da? Baina egindako ibilbidea balitxuen jarti beti da ariketa interesgarrixe. Fagortaldien azkenengo hausnarketa estrategikoen gaunin hori zen zen, baina kontziente gare zer lortu duen? Bai, egixe da, ez da, abia puntu horretatik abiatu behar gara. Baina segurazki aurrera begirako urratsak emuteko lanien bebai jarri behar gara, ez da? Eta horretarako behar bada, badakigu seguramente arlo honetan eta beste batzutan, ez dakizela esan, sukalde lanak egiten joaten, momentu baten, jauzi hori ja plazaratzeko, ariketa bat egin da eukiteko, ez? Bestela, egoera normalizatu batera iristera itxaroten baldin bagazbe, hor ja, eguneroko zurrunbideo jate gaitu eta gero zaila da dinamika
ezberdinak esartzi, ez? Orduan, bueno, momentu honek be aprobetxatu behar ditugula uste dute ariketa batzukin, eta, bueno, zoru komun, aman komun horri etekin atarateko momentu honetan. Eta etxeko lanak ere non dauzkagun hori. Nik uste honek ere agerian utzi izkiula, ez? Eta bingenek aipatzen, komunikabideetatik atoz, eta hauetan ikusi ditugu. Bapatean, uste ez genituen indargune batzuk, eta ahulgune batzuk ere oso agerian gelditu dira. Euskarazko komunikabide askok inoizko audientziarik handiena lortu dituzte. Eta weben bidez, eta gero publizitate jaitsi dira, eta hor daukagu, sektorea oso larrituta, publizitate sarrerak jaitsi direnez, batzuen iraunkortasunare zalantzan dagoelako. Gero, nik esate baterako, sufritu egiten dut, eta mine ematen dit, ETV baten datuak eta ikusten ditu gainean, eta esate kauen aletzen. Hemen etxeko lan batzuk ere baditugu egiteko, eta etxeko lan sakonak ere. Eta horre ere ikusi hori, horrelakoak atera zaizkigu ere, bai gainera. Eta euskalgintzari dagokionez ere, iruditzen zait, etxeko lanak honek ere suposatzen dizkigula. Eta nola gauden antolatuta, gure baliabideen optimizazioaren bila joan beharko dugu, bikoizketak hori guztiak handitu beharko dugu, eta iruditzen zait, euskalgintzan gabiltzan okere, askoz ere, bateratasun handiago bat lortu beharko dugula, itzen beharko dugula elkarrekin desente, ze ditugun indar guztiak beharko ditugu, eta ezin dugu ere, batzuetan gertatu izan du bezala, edo barneka tramilatan eta ebilez, iruditzen zait, hemendik ere euskalgintza indartuago atorako balin bada, diagnostiko komun bat egin behar dugula, eta bai gizartetik eta bai erakundeekin batera, akordio baten ikuspegi adostu baten bila joan beharko genukela. Akordio hitza aipatu duzu, Jonek egindako errepaso honetan, behin da berriz aipatu da, eta ekarri nahi nizueke, indarguneak, ahulguneak, elkarrekin lehendik jorratu diren, eta honetan egindako aurrera pausuen artean konplizidadeak ere aipatu dituzu, Kike, konplizitatearen mundura honetan, aurrera egingo badugu eta estrategikoki begien bistetatik galduko ez badugu, elkarrekin egin beharra aldarrikatu du argi eta garbi Jonek. Nola ikusten duzuen? Berriz ere honetan zaila da une honetako egoeratik aldentzea eta gogoeta ia eterio bat egitea, galdetuko banizu banan adostasunaren aldekoak zaretela, lepoa jokatzen dut. Orain, guazen ikustera, zer aukera dagoen momentu honetan gauden egoeran gaudelarik. Ni hemen zen dezagun politikaren ordezkari bezala nago eta ikuspegi politikotik erantzungo diot galderari. Jonek behin baino gehiagotan esaten du, bai itzaldi honetan, baita lehenago ere, gaur badauzkagula datuak eta badaukagula perspektiba euskararen normalizazioaren errelatu bat egiteko. Errelatu bat baino gehiago egonda, baino bere ustez, eta ni bat nator horretan, badira elementu batzuk komunak direnak diskursoetan. Jonek aipatzen du behin baino gehiagotan adostasunaren beharra. Eta nik uste dut kontzeptu bezala, eztabaida ezina dela, danok etorriko garela bat, adostasunarekin. Berriz ere atzera begiratuko dut. Nik uste dut gure hizkuntzaren, euskararen normalizazio prozesuak erakusten du, adostasunak handienak izan diren tokietan izan dula aurrerakadarik handiena hizkuntzaren normalizazioak. Eta adostasun horiek epelen edo aulen egon diren tokietan, berantetzita dator edo atzenduta dator. Orduan, horrek uste dut ematen digula pista bat nondik nora jo bertakun. Eta liberean esaten digu adostasun horiek oso errez apurtzen direla. Adostasunekin jarraituta esango nuke Jonek planteatzen du familia politiko abertzaleen arteko adostasun bat. Oso momentu komplikatu da horri erantzuteko. Batetik gauden giro politikoan gaude. Baina lehengo batean, gara egunkariaren zuzendariak idatzi zuen artikulu batean hitz egiten zuen Euskal Gerra hotzaz edo Euskal Guda hotzaz. Eta, oraindik zauriak bizirik dauzkagu politikan eta askotan kosta egiten da.
ostasun hori gainditzea, eta hori egunen batean etorri berko du horrek ere, baina uste dut oraindik ez dela iritsi. Hala ere, esango nuke, hori egitura politikoi dagokionez, berriz ere Jon aipatuko dut, Jonek esaten dut danera la politika, bueno, uste dut hizkuntzaren arloan urte hauetan egin duguna ere politika dela, politikarekin lotutako hizkuntza, baina hizkuntzarekin lotutako politika batez ere, eta zentzu horretan, hainbat adostasun lortu dira, azken urte hauetan, erakundeen artean, erakunde eta gizarte ordezkarien artean, eta dudarik gabe horrek egitura politikoak egiten dutela bideo bat markatzen du. Eta gero, adostasunen kontu honekin diskursoa borobiltzeko esango nuke, adostasunak aruntzago joan behar dutela. Edabideena, ikaskuntzarena edo ikastolena, edo gaur eremu sozioekonomikoko kontu hau, ezin izkei izan Euskaldun batzuen adostasunean bukatuko diren akordioak. Adostasun zabalagoak behar dituzte. Ze bestela izango dira Euskaldunen arteko adostasunak, edo Euskal Hiztunen artekoak, edo Euskal Hiztun batzuen artekoak. Zabaldu egin behar da. Arna sartzeko zenbat eta oxigeno eta ekosistema zabalago eta osasungarriagoa, hobe. Beire, nola ikusten duzu? Ados, eta bingenek aipatu dagoen azkenengo ideia horretatik tireka igual, Euskaldunen, ere Euskal Hiztunon arteko itun bat ez izateko abia puntu horretatik, ados, nau kolektibo zuena izan behar dago, eta hori da apur bat guk gure ibilbidean ikasi duguna bera, kohesiorako, kolektiboaren kohesiorako ariketa bat izan behar dagoela, eta elkarbizitza linguistikorako ariketa bat, bai? Ustot, Euskaraldiak horretarako perspektiba emun dagoela, baita, berdintasunetik egindako ariketa badala, ez dela bakarrik Euskaldunok presgaz eta Euskal Hiztun berritxek edo oraindik gerturatu ez dien horrek egiteko daukien ariketa badala, Euskaldunok egiteko daukun ariketa badala, baita, eta nik bi kontzeptu horrek azpimarratuko nituke. Eta nik horri erantzingo nioke erabiltzen duen ere pixa mugimenduaren kontzeptua ere, eta azkenean mugimenduaz hitz egiten duen ere bada mugimendu bezala irudikatzen dela azkenean trinkotze sozial bat helburu eta ilusio baten inguruan, ez? Eta behar bada hemen aurrera begirako oinarri horiek edukizkoak izan behar dutena, zen nik uste hemen ere bereizketa baten behar da, ez? Batzuetan adostasuna berez ez da hona. Adostasuna da, baina azkenean metodo bada. Nik uste hemen adostasunen inguruan hitz egiten dugunean, ari gara hitz egiten edukizko adostasun batzuk programatikoak esango genukena, ez? Eta gainera esango nuke epe ertain bati begirakoak ere izan beharko luketenak. Eta nola baita esateko, orain dela 30-40 urte ontzan adostasun sozial bat, irudikatu zuena, handik 20-30 urtetana, elkarte autonomoan behintzat, gazte guztiek euskara jakingo zutela. Eta hori izan, oso oinarrizkoa, baina oso sakona eta oso indartsua. Eta nik uste, alor sozioekonomikoaz ari garen, ez da, nik erantziko nuke baita eremu ez formalaren inguruan, eta iruditzen zait posible dela adostasun zabal hori eta zabalago hori ere izan daitekela, zate hemendik 30 urtetara, gaur egun ja, nahikoa euskaldunduta dagoen belaunaldi honek euskaraz ere lan egin dezakeela, lan egin dezan nahi aldugu, gutxienez euskara ere erabili dezan familietan eta transmititu dezan, nahi aldugu belaunaldi hauei eskainiko zaizkien zerbitzu eta produktuak ere euskaraz izan daitezen nagusiki, nik uste oinarrizko adostasun batzuk lortu daitezkela punturik nagusienetan. Eta gero, adostasunak ez du esan nahi, eta ere azpimarratu nahiko nuke, ze batzuetan ez da bai da falta, ez, adostasunak exigitzen du ez da bai da. Beste historia da, konfrontazioa. Nik uste ulertzen ditugula terminoan. Eta asuntoa da, adostasun horrek izan behar du, ikuspegi diferenteak eztabaidatuko diren gune bat. Ontxo. Behar du gainera, hizkuntza normalizazio prozesuatek eztabaida konstantea behar du. Ikuspegi diferenteak eta horrek ez du esan nahi, kolpeka bukatu behar du. Ez da gutxi horrik ere. Adostasuna beti aldarrikatzen da eta ondoan falta izaten zaio adostea, desadostasunak nola kudeatuko ditugun. Eta batzutan hori ere metodologikoki lagungarria izaten da.
Aipatu duzu adostasun marko hori, bisioa ere izan litekena, bisioa, estrategia eta ekintza. Ausartuko gara, hortik bisiotik harago ze estrategia eta ze ekintza izan litezke, momentu honetan, gogoetarako behipein aurrera egiteko modua eskain dezaketenak, bisio horretan ados egongo garela uste izan da, lanaren munduak duen zentralitateaz jabetu eta hizkuntzaren biziberritze, transmisio eta indartze prozesuan ere jokatzen duen rolaz ohartuta, bisio hori baldin bada, estrategia eta ekintzak norantz, nire. Nik ez dakit hainbeste xehetzera lehoko garen momentu honetan, baina nik ideia bat begoren auke mai honetan konpartitzi, eta lehen aurreratu dut, arlo sozioekonomikoa seguramente etorkizuneko paradigma berri baten aurrean kokatzen dela momentu honetan, iraunkortasunetik hor ikusi dut, bebai, eta leire aurkeztu dau, garapen iraunkorrerako helburuen mapa, eta segurazki arlo sozioekonomikoek ariketa badauko egiteko helburu horiekiko, bigenek aipatu da online ingurumena, berdintasuna, arlo desberdinak dauko eta erronka desberdinak gizarte bezala mundu mailan, eta leirek aipatu dau bere aurkezpenaren bukaeran, herri bezala erronka horrekiko tokikotasunetik egingo ariketan gure bereizgarrixe hizkuntza izango dela, eta hori elementu kudeatzaile moruen kontutan hartu beharko dugula. Orduan, uste dut, arlo sozioekonomikora, enpresara, bideratutako gure diskurso misio horretan, mapa horretan kokatu behar dugula hizkuntza, eta beste elementuekin batera kudeatzen asmatu behar dugula, bere lekuen hizkuntzari, eta hori kudeatzen asmatu behar. Hori misio moruen. Bat dator, zure gogoetarekin kutxa ekogunetik itsasola izolak egin digun ekarpena, eta berak dio zeharkako beste lerro batzuekin batera, berdintasuna ingurumenaren babesa, eta bara aipatzen ditu berak, eta hori bai, galdetzen du zein litzateken horretarako modurik egokiena, nola txertatu balden hori guztia, ezta? Transversalitatea beti izaten da hitz magikoa eta alda berean buruko min handia kudeatzeko orduan. Baina nik uste dut egon gehiakela, bagune baten momentu honetan diskurso hori eraikitzeko, eta hor hizkuntzari leku egoki bat emuteko enpresa mundura hori zabaldu eta zuzentzeko. Ni guztiz dauz, eta iruditzen zait horri buelta asko eman behar dizkiogula. Hemen lehentasun premiazko batzuk daude, osasuna etorriko da, lana ere horre hongo da, eta orduan euskalgintzak eta euskararen berreskuratze prozesuak bat egin behar dute, eta oso empatiatik uste dut egin behar dugula lana, uste dut elkartasunetik egin behar dugula lana, eta balio horiek ere, ni uste balio horiek ja oso txertatuta daudela euskalgintzaren ADN-ean, baina orain asmatu behar dugula ere kanporatzen. Eta iruditzen zait, adibide politiak ere izan ditugula, bola honetan. Hainbat babesareetatik ere, egon da familia euskararekin kontakturik ez zuten gehienak migrante familiekiko laguntza bat eta laguntza eta elkartasun horretan ere aurrak euskararekin kontakturik galdu ez ezaten ekin bideak ere saiatu dira. Iruditzen zait, komertzio txikiaren berpiztearen inguruan euskalgintzak ere bere laguntza eman dezakela, eta azken batean da tokiko dendetan erosteak ere errazten du euskaraz erostea. Aipatuko ez dudan eta denok buruan daukagun marka global importante batek ez dizkigu zerbitzuak euskaraz emango, ez dakit emango dizkigun epe mozera, baina iruditzen zait askoz importanteago dela gure sare sozial gertuko hori lantzea, eta hori euskararen berreskuratzearekin eta erabilerarekin ere lotzea. Eta iruditzen zait industrietan ere badagoela olako zeozer, ez? Euren aste honetan irakurtzen nion Salas edo ekonomilari kataluniar bati, nola aipatzen zuen, orain gertatuko zaigu, eta nik uste denok ikusi dugula, gure sare teknologikoa indartu behar dugula, eta gure industria sarea indartu behar dugula, derrigorrezkoa zezigun produktu eta teknologia horiek ere bertatik bideratu eta sortu alizateko. Eta Txinara joan ziren enpresa batzuk, segurazki berriro ere karri beharko ditugula eta produktuak hemen egin. Iruditzen zait horrek diskurso hori bat egin daitekeela gure diskursoarekin. Eta egia da, euskalgintzak egokitu behar duela bere diskursoaren
ekonomia mundura joateko. Ezin dugu bi planotan mugitzen garelako, ez? Eta gero herritarrekiko alduntzea, herritarrekiko iritzi soziala ere elikatu beharko dugula, eta hori badala euskalgintzaren lanetako bat, herrietako aktibazioa elikatzea, baina baita ere, diskurso soziala ere elikatzea etorriko zaizkigun garai hauetan. Eta horretarako kontzeptu hauek ezinbestekoak izango dira. Bueno, eremu sozioekonomikoa ari garela tresna bat dugu eskuartean. Jaurlaritzak bere gobernu batzordean onartutakoa eta hainbat eragilerekin adostutakoa, plan estrategiko bat. Eta horrena, paradoja bat azpimarratu nahiko nuke. Plan hori egin genuenean eta onartu genuenean, errealidade sozioekonomiko bat geneukan. Adibidez planean jartzen den helburuetako bat da merkataritzaren arloan eragitea. Ez dakigu nolakoa izango da merkataritzaren arloan, hau pasatzen denean, eta denborazkoan ez da pasako, aurkituko dugun errealitatera. Horrek esan nahi du, helburuak jarraituko duela izaten nola eragingo diogun merkataritzari, gure hurbileko merkataritzari, baina seguruna paisaia eta argazkia aldatuta egongo da, eta orduan egokitzen jakin beharko dugu. Bestetik, nik uste dut, arlo sozioekonomikoa hitz egiten dugunean, lan eta ekonomiaren arloa hitz egiten dugunean, ikuspegi zabalago bat eduki behar dugula. Eremu sozioekonomikoa ez da bakarrik ekonomia jardunetan dagoen lana mundu pribatuan. Hori baino zabalagoa da. Hezkuntzako irakasleak langileak dira eta berain lan mundua, hezkuntzan egon arren, lan mundu bat da, eta gainera sozioekonomikoa da. Administrazioko langileen kasuan igual. Administrazioari lotutako zerbitzu kasu askoren kasuan berdin. Eta uste dut, ikuspegi oso hau eduki behar dugula. Aurrera begira, guk, eta guk esaten dugunean, esan nahi dut Euskal Administrazioek, dagoela administrazioetan, konpromiso batzuk eta eginkizun batzuk atera behar ditugu aurrera. Orain dela 30 urteko administrazioan, eta administrazioa bere orokortasunean hartuko dut, Jaurlaritza, Aldundiak eta Udalmaila, euskaraz zerbait egiteko gaitasuna zuten biharginak edo langileak 20% inguru ziren. 2018ko datuen arabera 71% dira, 10-etik 7 dira. Orduan uste dut, erakundeetako ordezkari politikoek eginkizun garrantzitsu bat daukatela benetan, 71% horrek euskaraz ere lan egin dezan. Ze uste dut, ez da bakarrik funtzio publikora sartzeko hizkuntza eskakizunak jartzea edo sartzea. Uste dut, izan daitekeela eta izan beharko lukera eredugarri administrazioek bere funtzionamentuan mundu pribatuari begira. Eta orduan, hezkuntzan gertatu da bezala, eta oraindik seguru badagoela asko egiteko, baina hezkuntzaren munduan bertako langileentzat euskara lan hizkuntza bada. Administrazioan hori oraindik ez dugu lortu. Lortu beharko dugu gure lan prozedurak euskaratzea. Lortu beharko dugu testugintzan euskarak presentzia handiagoa edukitzea eta ez bakarrik eskubideak bermatzea. Orduan uste dut, hauteskundeak izango dira, uztailean edo irailean edo izan behar dutenean, baina datorren ateratzen den legebiltzar horrek eta gobernu berri horrek 4 urteko proposamen bat egin beharko du. Eta hor, uste dut, erantzukizun politikoa daukatenek konpromisoak hartu beharko dituztela, mahai gainean geratu diran plan estrategiko hauek garatzeko. Administraziotik eta administrazioan, eta administraziotik eta sare sozioekonomikoari begira. Berri horretara begira. Eta uste dut, balore handi bat daukala adostutako eta Jaurlaritzan onartutako plangintza estrategikoak. Eta da, oso errealista dela. Eta bere oinarriak ditu abian dauden zenbait tresna eta programatan. Eta jarri du helburu bezala programa horiek lantzea eta horiek aberazten eta osatzen joatea nolabaitek gizartean eragiteko. Beraz, uste dut
neurri batean marraztuta dauzkagula egin beharreko etxeko lan horiek, eta orain, falta dena da, horri bultzada bat ematea, kontestuta egoera berri honetan. Luzatu egin naiz, barkatu. Lasai egon. Biok ondo ezagutzen duzu eta eskatu nahi dizuet, labur bada ere, ze berehala ja publikoaren galderei lekua egin nahi diet, baina iritzia bai eskatu nahi dizueke, biok ezagutzen duzuelako. Nik plana gainetik ezagutzen dut, baina egia da ezagutu genuenean, baita administrazio barruko erabilera dekretu bat ezagutu genituen, jontxo, hemen ja badago aurrera pauso sendo bat. Eta nik uste hori oso baloratzekoa dela. Eta neurri horretan, horri ikusten ziela, ze aukera genituen ere aurrera pausoiak emateko. Guain, pentsatzen dut, hor, ralentizazio bat gertatu daiteke, baina gauza da, ralentizazioa eta bestea da norabide aldaketa. Eta egin uste hor, ahal dugun neurrietan, epe bat izan daitekela ere, esperimentatzeko, ikusteko gauzak aurrera egiteko eta oinarria jartzeko, gero ikusten dugun jauzi hori emateko, ez? Nik azkenengo urteotan, gainera izan dut beste esperientzia bat hainbat administrazioetatik egokitu zait, eta egokitu zait gainera arduradun erdaldunekin desente egotea, adin batetik gorakoekin. Eta somatu dudana da, arduradun erdaldun horiek gehiago sinisten zutela euskararen borroka administrazioan praktikamente iragazita geneukala, zenbait arduradun euskaldunek baino. Eta behin aipatu izan dut, impresioa dut, momentu batean gerta egitekeela, edo ematen da orain ja salto definitibo bat esango dute, edo batzuk esango dute. Jontxo, baina hau ez altzi joan serio. Eta oinarriak baditugu. Langile gora, administrazio barruan eta zenbait sektoretan badago hori. Eta orain ezpada salto hori ematen, percepzio soziala izan daiteke abezi joan serio. Eta nik uste egun hauetan, erakunde konkretu batzuetan, inpresio hori ere gertatu. Eta ikusi da, lan arderaz egiten da, eta ez dauden mekanismoa, ez da euskeratzeko bizi xamar. Eta ni xamar aukera dauden lekuetan. Eta hori ja, 2020 hori grabea da, nola da esateko. Eta uste, horrek ere erakutsi behar dugu, utxune horiek enditu behar ditugula, eta hor, segurazki, baliabide gutxirekin asko egin daiteke. Ze gauza askotarako dirua behar da, baina beste askotarako dirua baino gehiago behar dira erabaki azkarrak. Bai, hain justu ere erabiltzaile batek Twitterren bitartez horixe esaten digu ez da. Lorpeni dagokien balio eman behartzaile, hala ere ematen zuen erdigunera urrats batzuk egiten ari ginela eta egunotan konturatu gara erraz galdu edo galda daitezken egindako urratsak eta periferian geratu ez da. Honekin ere bat egiten du, egunotako gogoeta egiten du irakurle batek zure iruditzen. Berrian idazteoan itxialdi honetan garaixen ez, Mertxe Mujikak euskararen birusa zaurgarritasuna dala ez da, eta honek nahikotasun maila aipatu da, ez da. Ikusi beharko dugu testuinguru honetan ze urratxe emun behiken, baina segurazki lan asko dauko aurrera pausoa ondixek eramatera eruen gehikenak, ez da, antolatzen baitu. Antolagarritasuna da honek antolatzen dauen beste termino bat, ez da, eta nik heldu nahiko nuzkioke usteot, lana eremua badala antolatzeko moduko espazio bat, ez da, izan administrazioa, izan industria, izan komertzioak edozeinetan, ez da, antolatzeko aukera emituzko kolektibo jakin bada, guk sarrerak, bai, irizpide ezberdinen arabera antolatzeko aukera emiten dau, eta hor funtzio propioen terminora jokot berriro, ez da, zein funtzio epiko dago, ez da, euskera sortzera salto importante bat eiteko aukera daukogu, eta hor uste dut urratx importantiek emun beharko gehiukela, ez bakarrik ezagutza bermatzetik, ez da, euskeraz lan eitera eta euskeraz sortzera, ez da. Guk ja, gure azkenengo gogoeta estrategikotik hori, helburu moruen bai finkatuta dauko, ez da. Euskeraz lan egin, euskera sortu eta behar dien baliabideek jarri, ulermena bermatzeko eta zabalduko den kolektibora, komunikazio hori, txosten hori, dokumentu hori, behar den hori zabaltzeko. Nik zentzu horretan eta krisiali honetan ikusi ditugunei buruz, dana ez da ikusten, baina hemen ere perspektibak balio. Eta esan nahiko nuke, gainera gorritu nahiteke, baina eskutatu ezin dut egin, administrazioak momentu jakin batzuetan ez duela ongi jokatu. Ez du ongi jokatu. Gero aitzakiak eta arrazoiak aurkitu ditugu, baina momentu jakin batzuetan ez du ongi erantzun, publikoki gainera, batez ere komunikazioan. Ni uste dut, eta honek
arlo askotarako balio du, eta hasieran esan dut, uste dut, erronka izugarri badala hizkuntza gaitasunarena. Hizkuntza ezagutu egin behar da, batzuk izango dugu hitz egiteko gaitasuna, beste batzuk ez dute lortuko gaitasun hori, baina behar dute ulertzeko gaitasuna. Baldintza horiek betetzen badira, komunikazioa posibili izango da. Eta hau, gero egongo dira borondate politikoak, erabakiak eta bar. Baina hau, oinarri bada. Hau gabe, ez dago zer egiterik. Eta alde indarguneak mahai gainean jartzeagatik, krisialdi honetan izan ditugun milaka bilera horietatik, batzuk, uste baino gehiago, euskaraz izan dira. Ez dira publikoak. Nik parte hartu dut lehendakariarekin, 3 diputatu nagusiekin eta 3 hiriburuetako alkateekin, azken 15 egunetan, 2 bileratan, eta biak euskaraz izan dira. Hori ez da behin ere gertatu herri honetan. Hori ere gertatu da. Tresnak ere aipatu dugu, ez? Sekula ez gaitu ondo harrapatuko pandemia batek, baina euskarari behar bada historiako bere unerik garatuenean ere, ez? Harrapatu du euskara pandemia honek, neurri handi batean. Galdetzen digute, Barakaldotik, bertako udaleko euskara teknikaria Jon Alonsok galdetzen du, zuen ustez, zerk lagundu dezake hobekien euskararen merkatu balioa edo areagotzen, prestigioa edo. Aipatu duzu Leire, ez da? Prestigiatze horretan, relatoa, egokitze horretan, eremu sozioekonomikoaren gaineko relato propio bateratzean. Narratiba horretan kokatuko nuke apur batez, etorkizunera begire gure arlo sozioekonomikoko eragileek posizionatzeko daukien behar horretan nun kokatzen dugun, eta zela hori erakargarri egon dugun enpresentzako. Segurazki ja, Europa mailatik datozen lege aldaketak, irizpideak markatzen dauenak, horrek ja zabaltze eusku kontestu bat hori kokapen egoki batekin egiteko, ez da? Ez dakit adibide bat jartearren, zergaitik edo zer dela eta eskatuko diogu matriza atzerritarra dauken, edo kapitala atzerritarra dauken enpresa batei euskara plan bat martxan jartzeko, edo hizkuntzaren tratamentuei euskarari toki bat egiteko enpresa, edo hemen Euskal Herrian daukan planta horretan, ez da? Seguramente, Europa mailan, mundu mailan badago enpresa arluen, bai lehiakideek hala egiten dabiltzalako, bai gure bezeruek eskatze euskuelako beste gai batzuk gure enpresetako agendatan txertatzen, gure kudeaketan zuzenien txertatzen, ez da? Eta ez izateko bakarrik, paraleloki gestionatzen ditugun arlo batzuk, arlo soziala gure kolektiboe gustora eukiteko, euskara planak izango ditugu, ero genero berdintasun planak jarriko ditugu, ez? Ez, horrek gure kudeaketan, gure gobernantza ereduen nola txertatzen ditugu, ez? Hori izango da niretako ariketa. Eta segurazki gainera aurrera beira, batzen ez, egokitzu zaidanean, eta arduradun erdaldunekin gogoratzen ez, askotan, ariketa oso interesantea egitea, nola esplikatzen diot nik hau arduradun erdaldun bati, gaina euskararekin kontaktu gehiagirik ez daukana. Eta hor, erantzukizunaren diskursoa nik uste balio duela, batetik, bestia da, hizkuntzen kudeaketa, esate, mundu eleanitz batian eta gizarte elebidun batean, zu nola kudeatu behar dituzun. Zein da zuk bezeroari eskaintzen diozun zerbitzua ere. Eta gogoan dut, egun hauetan oso nabarmena izan den banketxe baten kasua, oso itzulpen desastrosoa egin zuena, 3 egunez egon zen, itzulpen desastrosoa hor, gero kendu intzuten eta ez zuten euskarazkoa jarritan. Erreflexioa zen, ni naiz bezeroa, kasu hortan, baina ni bezero potentzial gisa erakunde horrek horrela tratatzen banau hizkuntza aldetik, ni ezin naiteke gehiegi fio, ea nola tratatuko non behar bada finantzieroki. Kalitate maila hori bali bat, orduan, jozta torpa daudela, zerbitzuarekin, kalitatearekin, eta gero, jozta bada ere, zuk zer langiro nahi duzu. Azkenean, baino produkzioari bertako langiroari dagozkion, hainbat faktore ere badu, eta hor, hizkuntza sartzen da, eta gure balioekin bat egingo duen enpresa sare bat izatea. Baina egia da, hori egokitu behar duela, eta egia da, guain kalekuz kaldintzan gabiltzan, loaite esateko, baina aholkularitzetatik eta nik uste diskursoa oso ondo jorratu dela eta plan estrategikoetan ere, plan estrategikoan ere nabari dela, hor lanketa bat egon dela, bai planteamenduari buruz eta baita diskursoari buruz.
oso lotuta dagonekin, lehen ere aipatu dizuet, galdera egin digula Kutxaeko Guniatik Itsasola Izolak, galdetzen zuen nola txertatu hori, eta bide beretik ere, Jesus Maria Surabarrenak, esaten digu, euskara sustatzea ez litzateke bultzatu beharko enpresaren funtzio sozialetako bat bailitzan, horrek enpresa tokian sustraitzea ekarriko lukelako, langileak enpresan gehiago engaiatzea eta bar, ez da? Bat ator, esaten ari zenarekin. Enpresen gizarte erantzukizunen kontzeptu oso zabalik dauku momentu honetan, eta Fagorren be ariketa horretatik abiatu gare, Fagor 20-30 izenburupean kokatu dugu, ez bakarrik euskararen bizi berritze, baizik eta gure kooperatibak apur bat komunitateak dauken erronkekiko gure konpromisoa, hori gure kudeaketan txertatzeko eta etorkizunera begire egoki posizionatzeko. Galdera gehiago bizkor jungo naiz, asko sartu dira eta denetarako astirik ez daukagu. Mertxe Mujikak, Kike eta Bingeni galdera egiten dizue, Euskaraldiaren bigarren edizio honek duen ekarpen onenetarikoa ariguneak dira. Denok argi dugu, hasieran jarritako helburuak apaldu beharko ditugu, egoerak ala behartuta. Hala ere, dena galdutzat ez emateko eta azken 2 hilabetetan desagertu den euskara berriro agendara ekartzeko apustu bat egin behar dugu eta apustu hori ezin dugu betikoen bizkarrean utzi. Galdera. Eredua izan behar diren zail honetan, nola aurre ikusten da administrazio nagusien implikazioa eta eragile sozialen aldetik, betikoen gana ez joateko ze hausnarketa bultzatu behar dugu? Beste saio baterako gaia utzi dire, baina. Nik uste dut Euskaraldiak eta lehendik ere horrelazioan planteatuta, ariguneetara jauzi emateak beste estadio batera eramaten gaitu. Nik uste dut orain, egoera berri honek aurrikusten dugu helburu genuen dimentsiora ezingo garela iritsi, baina esparru askotara iritsi ahal izango garela. Eta nik uste dut hurrengo Euskaraldiak oinarri oso sendoa jar dezakela, zuzen ere, bai bestelako planak garatzeko eta bestelako hildo batzuke aurrera eramateko. Eta lehen esaten genuenaren aritik ere ez, Euskaraldia ezer izan balima da, izan da edukizko, edukietan oinarritutako egitasmo bat, ariketa bat. Ez ari nintzen, beti konpromiso ateratzen zaigu eta hitz hori baztertzeko, ez? Ez da atxikimenduzko ariketa bat, baizik eta edukizko eta ariketa praktiko bat. Eta aurreko ariketak ere, erakutsi zigun, hori norpanakoetatik aratere eraman genezakela eta eraman behar genuela. Eta nik uste, bide hori zabaldu beharko lukela bigarren Euskaraldi honek. Oraintxe aipatzen ari gehien, hildo honetatik dauzkagun aukera horiek martxan jartzeko. Eta nik, imaginatzen dudana da, bigarren Euskaraldi honetan izena emango duten eraguzietako erakunde enpresa, elkarte edo dendek, ate bat zabaltzen dutela, hortik aurrera, hizkuntza normalizazio prozesuan ere jarraitzeko. Eta hor, Euskalgintzak ere badu erantzukizun bat. Nola erantzun sortuko den egoera eta aukera berri honi, ez? Eta gut, topagunetik behintzat egiten ari garen irakurketa da, hor Euskaraldiak sortzen duen energia sozial handi hori egonkortzen saiatu behar dugula, ez dadin mugatu Euskaraldiaren antolaketara eta egun horietara, baizik eta hortik aurrera ere oinarri sozial bat izan dezagun, zabalduko zaizkigun aukera horiek jarraipena eman ahal izateko. Tokian tokiko erakundeekin, naiz bestelako erakundeekin batera. Horren markatu dezakela bide bat. Nik Euskaraldiari helduta, eta honek bai aldatzen da apur bat, arlo sozioekonomikora begira fokua jartzeko aukera, Euskaraldia, lehenengoko Euskaraldia, norbanakoaren autuaren aldeko ariketa bat zan, eta bigarren honetan erakundeak jarriko ditu autu hori itxen, Fagorren ja urte askuen aukeraren kontzeptua erabili dugu, aukera euskeraz lan egiteko, bai?
baina euskeraz lan egiteko aukera norbanakoaren aututik aparte erakundearen autu bat bai eskatzen da, ezta? Erakundeak berak autu bat egin behar dau, ze hizkuntzatan, ze komunikazio egingo dauen, ze funtzio propio aitortuko zen euskarari, ezta? Eta euskaraldiak horretan jarriko gau, eta fokuak ja jarriko dau erakunde begira, izan administrazio publiko, izan enpresa, izan komertzio, edozein arlotako erakunde, ezta? Eta hor bai dator, ekarri beharko lauke, kontzientzia hartze bat erakundeak edo pertsona juridiko horrek be hizkuntzan aldeko ariketa bat egiteko beharretik, ezta? Nik uste dut Euskaltzaindiaren kontu honek, edo adibide honek, baduela lotura lehen enpresa munduarekin hitz egin dugunean eta beste arlo batzuekin jarrera eta diskursuen kontuarekin, ez? Gure autonomia erkidegoan bereziki, hezkuntzaren arloan gertatu dena, etzan posible izango euskeraz bizi estan eta euskara ezagutzen ez duen jende askoren konplizitaterik gabe. Eta nik uste dut, bai lan munduan edo bai euskaraldiarenean edo beste arlo askotan, euskaldunon edo euskaltzale eta euskal hiztun eta euskal gintzo eta sentitzen garenon helburu bat eta obligazio bat badala beste horren larruan jartzea. Alegia. Enpresa batean nahi badugu, euskararik ez dakien, eta inkluso euskararen kontuetan refraktarioa den enpresa arduradun batek. Honi buruz, minutu bat pentsatzea, uste dut guri ere badagokiola minutu batez bere larruan jartzea, eta pentsatzea nola egin behar ditugun gauzak, persona horrekin konplizidade bat bilatzeko, eta persona horrekin harreman bat posible egiteko. Euskaraldiak izan zuen, balorerik handienetako bat izan zen, euskaraz bizi estan eta euskaratik aparte bizitan gure gizartearen gehiengo horrek gauza positibo bat bezala ikusi zuela. Simpatiko egin zitzaion, ez zijoan beraiekin, gurekin zijoan. Euskaraz hitz egiteko eta ulertzeko gaitasuna genuen herritarrokin. Baina lortu genuen gure mugez aruntzago bizi diren beste euskaldun horiek ere honen berri jakitea eta begi honez ikustea. Uste dut, hau danon eginkizun badala, baina uste dut beharrezkoa dela, eta danok helburu bezala eduki behar dugun zerbait. Bai euskaraldirako, bai arimu sozioekonomikora euskara eramateko, edo bai, eta honek niri kezka ematen dit, datozen hilabete eta urteetan, hezkuntzaren munduan, euskararen gaitasunaren inguruko egoerari bultzada bat emateko. Zergatik kezka bereziki, ingen? Zergatik kezka bereziki, seguruna lehendik sumatzen genituen desoreka batzuk orain areagotu egin direla ikusiko dugulako. Jende gazte askok pasadutelako oraingoz bilebete ez dakitzen bat izango diren, etxean, euskararik ez daukaten inguru batean, eta seguruna arlo askotan baita ere ikusi da mundu digital honetan euskarak izan ditzakela gabezia batzuk. Eta guk ez dakigu ze gertatu den etxe horietan. Susmoak eduki ditzake. Ez daukagu informaziorik. Edukiko dugu, jakingo da, eta uste dut prest egon behar dugula horri modu egokian erantzuna emateko. Interesgarria. Beste galdera bat egiten dezatu digu, oraingo honetan Aitor Etxebarriak, euskara teknikariak. 3 partaideen rolak bitera ekarrita, herri erakundeak edo eragile sozialak. Zer eskatuko lioke bakoitzak besteari? Oda, zeuen artean ibanoa nahi baldin baduzue, zeuen artean moldatzeko esaten digute. Zer egin lezake bakoitzak konfiantza giroa hobetzeko eta aurrera egiteko? Hori, Aitor Etxeberriak, eskerrik asko Aitor, proposatzen digun jokotxoa. Venga, dana zuena. Zer eskatu bata besteari? Hori guazinike? Bueno, ez dakit bururatu jasen. Izan badukan bertsolaritzatek pixkat. Bai. Bueno, egitxe da Fagortaldien 20 urteko ibilbide bat oso barrura begira garatu dugula, ezta? Bueno, guk ulertu dugu Fagorren barruen egin beharreko ariketa badala, eta ezain beste gizartera ero beste eragile batzuekin eragile izateko borondatetik, ezta? Eta momentu honetan gure aldetik behintzat, prestasuna, ez? Beste eragile batzuekin elkarlanean jarduteko, nik horixe adieraziko nuke.
Eskatu, Aprobetxatu orain. Etzera eskatzerari galdera bati erantzuten baizik, bitu. Hori modu dotorea zehatzeko. Bueno, nik uste dut danok egin beharko genuken ariketa badala bestearen tokian jartzea. Ulertzea bestea ze egoeratan dagoen, eta besteak ze egoeratan jokatu behar duen. Ez ezer erabilingo dut hitza, ez ezer barkatzeko, baizik eta ulertu eta eragiteko, eta laguntzeko aldan neurrian. Ni horrekin ados, baina, jak eskatu diguten eskatzeko, eskatu. Nik uste eragile sozialei eta eremu sozioekonomikoko eragilei eskatzen ari gatzaizkiena da animatzeko eta implikatzeko prozesu honetan, orokorrean. Hori da, Euskara aldetik eta orokorrean esaten ari garena, hizkuntza normalizazio prozesuare bere egiteko eta ikusteko ze onurak ekarriko dizkien euskara txertatzea bere ohiko funtzionamenduan eta euskara erabiltzea. Hori da, nik uste orokorrean eskatzen ari garena. Eta administrazio publikoei oroak, nik uste bi eskaera nagusi zabaltzen direla oraingo krisi honetan, eta izango dut orokorrean. Bata da, hizkuntza normalizazio prozesuan hartu beharreko neurriei eusteko, mugak muga, baina hoiei eusteko eta erabilera politiketan implikatzeko, esate genuenarekin, euskaraldian implikatu, baina ez atxikimendu ikuspegi batetik edo paradigma horretatik, baizik eta edukizko konpromiso batzuetatik. Eta bigarrena izango litzateke, elkarlan horretarako oinarrizko baliabide horiek mantentzea. Nik uste hori aurtengoa ondo bermatu dela, euskalgintzaren sare hori ez galtzeko neurriak hartzea, eta aurrera begira, sare horren balioa, aitortza egina dago, baina aurrera egiteko baliabide horiek ere zaintzea, alden neurrien. Jasotako beste galdera bat, bingenentzat Ander Moronek egiten du. Euskara administrazioaren lan hizkuntza izan dadin, goi karguekin zorrotzago jokatu beharko litzateke? Eredu izateaz gain, ez aldute batzuetan langileen lan hizkuntza baldintzatzen? Dudarik gabe. Eta alderantziz ere bai. Alderantziz? Bai, seguruna lidergo politikoa daukaten persona guztiek ez dute berdin jokatzen, ez dira eredugarri, ez dute diskurso eredugarri bat, ez dute beraien inguruan eragiten, edo ez dugu gure inguruan eragiten, eta ez dugu egin beharko genuken guztia egiten. Baina era berean esango nuke, askotan behar baino resistentzia gehiago dagola, badagola erosotasun bat, eta honi buelta emateko egoera deserosoak beharko direla, eta eragin beharko direla, bestela ez gara erosotasun honetatik aterako, eta ez dugu egin behar duguna egingo denon artean. Azken galdera bat egin nahi dizuet, eta honekin itxi ingo genuke mainguruaren zati hau. Galdera batzuk hartu ditut, nola edo ala egokitu multzo berean edo zeudelako, eta zuei denbora desente eskaintzearen hizketaldirako, edo zein kasutan, barkatu idazue, galderak hemen geldituko dira, gogo betetze inkestaren bitartez ere ekarpen edo iradokizun gehiago egiteko aukera ere izango duzue. Galdera bana gogoetatxoarekin. Gure aiton amonek ikastolak sortu zituzten, gure gurasoek administrazioa eta edabideak, gure belaunaldiak lanaren mundua konkistatuko du, hori galdera, eta gogoeta eskatzen dizuet indargunetatik egitea. Indargunetatik egitea, sumatu eta azaldu dituzuen indargunetatik. Sekulako ilusio joan dit, galdera entzutea, ez nahizela sartzen ez aiton amonen eta ez gurasoen multuan. Orduan, sekulako ilusioa egin dit. Bai, dudarik gabe. Nik uste, eta hor, sinesmen sakuna izan behar dugu. Posible dugun neurrian lortu behar dugu. Nik uste hori dela guk eskuartean daukagun erantzukizuna. Eta horretarako indargune handiak ditugu. Aipatu ditugu batzuan. Nik uste inoizko
ezagutza mailarik handiena daukagula gure gizartean. 35 urtetik berakoa elkarte autonomoan eta Nafarroko iparraldean behintzat, salbuespen, oinarrizko ezagutza badago eta garatzeko modua daukate. Euskararen aldeko giro sozial bat daukagu, naiz eta hori matizatu behar den asko. Eta badauzkagu posibilitateak administrazioan eta esparru sozioekonomikoko arlo askotan euskara erabiltzeko. Ez dut esango euskara bakarrik erabiltzeko, euskara nagusik erabiltzeko, baina behintzat euskara erabiltzeko. Nik uste 30 urteko perspektiba batean jarrita erantzuna da. Bai, jakinik, kontestu oso eleaniz batean murgildu beharko duela, hurrengo belaunaldiak, hizkuntza asko erabili beharko dituela bere lan munduan, bere lanean, baina aukerak izan behar dituela, bere ohiko esparruetan euskara izan dadin harreman hizkuntza nagusia. Ire. Bai, nik irakurketatxo bat gure errealitatetik, ez da? 2016an ingauen Fagor-taldien gogoeta hausnarketa prozesu nahiko sakona, eta ondoriotako bat, egindako ibilbidea balixuen jartetik aratago basan Jonek bere serien hitzaldixen aipatzen daunez, eta kiken hitzetan jartzen dago gainera, inpas egoera baten sentsazio, ez da? Eta salto kualitatibo batzuk emuteko beharra. Momentu horretan, markatu dituen 4 lanildo estrategiko, ulermenaren unibertsalizazioa da, lehenengokue. Bigarrena da, arnazguneak ero gune hegemonikuen kudeaketa, eta hor, babesteko gune horiek, bingenek aipatu dau, ez? Ze mailatako bilerak euskeraz egiten ditugun, gure taldien gauza bera gertatzen da, ez da? Goi mailako bilerak, organuetakoak die, euskera funtzionetan dagoena gune hegemonikoak die, ez da? Horrek babesteko neurriak behar ditugu eta horrek traktore izateko neurrixek bai, ez da? Funtzio propioena da 3. lan hildue, hau da, zer egingo dugu euskeraz gure taldien, eta hori definitzera jo dugu, eta 4. da legitimazio eta komunikazio ariketa bat. 4 lan hildo estrategiko horrek eta Fagor 2030 marko horretan kokatuta, gure iritzixe da, Jonek esaten dauen Urbixako lainopetik aizkorrira abiatzeko prest gazela. Motxila prest duko eta abiatzeko prest gazela. Ni sorteduna naiz, zorionekoa naiz, ikastolako kumea naiz eta etxean jaso nuen euskera. Nire gurasoek transmititu zidaten euskera eta gero nik izan dut aukera ikastolan eta gero nire gaitasuna hobetzeko. Beraz, aiton horien gandik gertuago nago, orain euskara lan mundura eramango dutenen gandik baino. Dene dela, nik esango nuke lortu behar degula, nik ez dakit zen neurritan euskaldunduko dugun lan eta ekonomiaren eremua. Hori lortuko dugu lan munduaren eta ekonomiaren eremura iristen diren euskal hiztunak benetan hizkuntzaren jabe baldin badira, hizkuntza gaitasuna baldin badute, eta beren bizitzaren beste arlo batzuetan ere euskara erabiltzen badute. Uste dut, lan eta ekonomiaren eremuan euskara indartzeko beharrezkoa dela ahaldun dute iritsiko diren euskal hiztunak edukitzea. Ez dakit egongo diren gure geografia osoan, edo gehiago eta sarriago ikusiko ditugun eremu batzuetan eta gutxiago beste batzuetan. Baina lan mundua ez da mundu itxi bat eta beste bizitzaren arloekin konexiorik ez daukana. Hizkuntzak daukan funtzio nagusia komunikazioa da. Eta guk erosotasunez betetzen badegu gure buruan eta euskararekiko funtzio hori gaitasuna izango dugu arlo guztietara eramateko. Eta ez pagaude eroso gure hizkuntzaren erabilera horretan nekez eramango dugu hori, bai familiaren mundura, bai transmisioaren mundura, bai gure gizarte harremanen mundura edo bai lanaren mundura. Beraz, uste dut, bagoazela bide horretan, gero eta pertsona gehiago daudela gaitasuna dutenak, lortu behar degula euskal hiztunen hizkuntzarekiko erosotasun hori, eta uste dut hori eraman behar dugu arlo guztietara. Nik itxuko nauke bakarri puntutxoa esateko lanak ahalduntzen gaituela eta lanien euskerak
pertsona askontzako lan eremua dela euskeraz lan egiteko gune bakarra, ezta? Eta hortik ekartzen dauela bai kasu batzutan familiara, ezta? Badala lan mundua etxoin barik bakarrik etorreko dien pertsona horrek berez ekartera euskera. Ez dut esan nahi berez. Ez, markatu da, apurba gehitzearen, ez? Guk badukuleko eta jonek aipatzea hauen, ez? Birlotu edo hitza erabiltzea hauen, ez? Uste dut lan eremue gune garrantzitsua dela euskera hartzeko baita. Lainoa, Urbiako zelai gune horretan, baina Aizkorri ere, badakizuet gaur 40 urte direla Martin Zabaletak berez zapaldu zuela. Kasualidadea. Metafora zalea da Jon, metafora asko utzi dizkigu gizonetan, eroni ere asko gustatzen zaizkit, eta galdetuzkero iritsiko ote garen, esan dezagun baietz, ez dedin izan 40 urtean, baina izan dedin erantzuna horren biribila lanaren munduak iskina asko ditu oraindik ere guri erakusteko, euskararekin batera bidea egiteko, horixe zan aurtengo udaltopen foko nagusia, eta horixe izan da zailtasun, egitan hola egotea eskenuen espero, baina ez dakizue ze goxo eta ze atsegina izan den. Mila esker hiruroi, gaur tartetxo hau gurekin eskaintzeagatik. Aurrera egingo dugu eta ja leister bukatuko dugu, baina utzidazue beste tartetxo bat, lehioa pixka bat gehiago ere zabaltzen, ekimen batzuk jaso nahi izan ditugulako. Krisi egoeran euskara tresna hartuta gertatu diren beste gauza asko ere badaudelako. Kikek aipatu du euskal komunikabidek eta komunikabide lokalek izan duten emaitza ona. Krisi garai honetan erantzun egin diotelako. Gisa honetako ekimen batzuk behintzat hartu nahi izan ditugu eta jarraian eskainiko dizkitzuegu. Aritz Martinez Eluna Urzelaik, Arabako Alea komunikazio taldeko kudeatzaile eta zuzendaria kontatuko digu, komunikabideen inguruan ze esperientzia izan duten, kemen Goitiandia Mailerretik COVID-19 elkartasun ekimena hitz egingo dugu, baita langileek izan duten implikazioaz, eta Peio Etxelekok agurtaldeak Ipar eta Euskal Herrian garatzen duen enpresaren testigantza eskainiko digu, azalduko digulako garai honetan euskara nola txertatu duten eta nola bidea egiten lagundu dien. Askoz gehiago izan zitezken ekarpenak labur beharrez gaur alaxe egiten ari garelako, 3 horiek hartu ditugu eta jarraian ikusi ahal izango dituzue.